Ostras, gainekin gatiatzen gea. Trae a mí ese tamisetos. Los hongos, es para limpiar los hongos también. Eta, bueno, herriko taberna eta... Gabidiara, beste sari bat, Antonio Murgiondo Alustiza, izan dugu berekin hizketan egiteko aukera, 250 euro, otarra, eta eskualdeko gainsaria beste 100 euro gehiago, Antonio Murgiondo Alustiza Gabidiarra. Urtero utxik egin gabe, Santa Lucia egunean, azokan postu benetan bikaina aurkeztuz, eta sariak ere bat bestean azetik irabazin duzki. Eta laugarren saria, Soraluzeko, Ezozi, Etxeberria, Irustaretza izan da, baita ere 250 euro, eta otarra, hau gainera baserritik propio etorri da,